Arratsaldeon, lehenik eta behin eskerrik asko herritar ordezkariei, bai teknikariei ere, eta baita bertara gerturatu zareten herritar guztiei ere. Beste behin erakusten dugulako, herri honekiko daukagun konpromisoa, nahiz eta gaur ostegun gizena izan, eta ikusi ditugun musika eskolako ikasleak ere hemen udaletxe aurretik pasatzen festa giroan. Eta, gaur ohiko udalbatza daukagu, otsaileko ohiko udalbatza, aurreko ostiralean bidali genuen gai zerrenda, eta gai zerrenda horretan aldaketa bat jasotzea proposatzen da, izan ere, Mendelu Amute auzo elkarteko eta baita Balazta elkarteko ordezkariek erregistratutako mozio bat izan dugu eztabaidagai asteartean burututako bozeramaile batzordean, eta 2025ko otsailaren 21ean 3054 sarrera erregistroa duen Irun, Hondarribia eta Hendaia bidegorri lotura amaitzeko eskaerarekin aurkeztutako mozioa gai zerrendan sartzea proposatzen dugu. 4 udalbatza honetan ordezkaritza duten 4 udal talde politikoek hala adierazita. Eta beraz, lehenik eta behin hasiko gara eguneko aztergaietan 9. puntua sartzen mozio hau. Beraz, hori bozkatu egin behar dugu aldaketa hau. 9. puntua izango da mozio hau. 10. izango da dekretuen berri ematea, eta 11. erregu eta galderak. Ongi badiritzuzue, bozkatuko dugu gai zerrendaren aldaketa hau. Aldeko bozkak. Eguneko aztergaiak onartuta, bestetan egiten dugun bezala, herritar eragileak mozio bat aurkezten dutenean, lehenengo puntura ekartzen dugu eztabaidagai 9. den puntu hau, Hondarribia Irun Hendaia bidegorri lotura amaitzea eskatzen duen mozio hau, eta bi auzo elkarte horietako kideak eta baita Balazta elkarteko kideak hemen ditugunez, beraiei hitza emango digu, beraiek azaldi ezaguten aurkeztu duten mozioaren nondik norakoa. Mesedez gerturatzen bai zuten mikro bat. Azpiko aldetik ematen baina zu. Orain bai, bale. Arratsaldeon. Gure planteamendua hasieratik izan zen Playa Handiko bidegorriaren inaugurazioaren ondoren, nolabait hiru entitateak elkartu ginean, Amute eta Mendelu auzo elkarteak eta Balaztak, eta ikusi genuen egoera horren aurrean nolabait bultzada bat eman bartzaiola, Irun eta Playa Handi Hondarribiarekin lotzeko asmo horri, ez? Badirudi oraindik bazter batean utzi geratu dela, eta hori bultzatu behar genula. Eta etzala entitateen batzuen edo nolabait ardura, baizik eta pentsatzen genuen udaletxea ere inplikatu behar genula eskaera honetan, ez? Eta nolabait egin dugun eskaera hori da, ez? Udaletxe bezala ekimen hau aurrera alik eta epe laburrenean gauzatzeko eskaera bat, ez? Eta hori bideratzeko beharrezkoak dian pauso guztiak, ate guztiak jo behar diala ikusten dugu beharrezkoa. Eta hortan oinarritzen dago nolabait gure eskaera, besterik gabe. Ongi, eskerrik asko hitzartzeagatik. Orain udaltaldeen balorazio txanda irekiko dugu, ez dakit ahotsan hitzen izenean, Aitzol, mesedez? Bai, arratsaldeon, eta lehenik eta behin eskerrik asko, kasu honetan Balazta bezalako herri eragile eta Amute eta Mendeluko auzo elkartei udalbatza honetan ekimen edo mozio hau hona ekartzeagatik. Gorkak laburitu duen bezala, azken finean, Hendaia eta Irun arteko bidegorri lotura
behintzat egintzat eman genezake, baina azkeneko fase hau ez, Irun Plaia Handi eta Hondarribiaren arteko lotura edo obra da falta dena oraindik ere, naiz eta azken urteotan hainbatetan obraren nondik norakoak, berriak, lizitazioak, nola geratuko zen eta promesetan geratu garen, egia da beharrezkoa dugun zerbait dela, bai egunerokotasunean, lanera joteko, eta loturak mugikortasun aldetik behintzat bermatu beharrekoak Hondarribiko herritarrentzat, ez baitugu kasu honetan eskubidea libreki edo behintzat duin eta gure bizitzak libre ukitzeko. Eta bai aipatu behar dugu, abotxanetetikan mozio proposamen honi aldeko bozka emango digula, lotura beharrezkoa ikusten dugula, azken finean bidegorri saretu edo ehundu behar dugulako, batez ere eskualde perspektiba bat ematen digu, eta naiz eta gure gain edo behintzat udalak zuzenean eskumenik ez eduki, goiko erakundetan sukaldatzen edo lizitatzen den zerbait izaki, behintzat gure aldetik behintzat babes hori eman, eta aukera denean pixkat makila edo behintzat hartatzeko moduan baldin bagaude, hobeto. Baina, beraz hori, abotxanetetikan aldeko bozka emango digu proposamen honi, eta benetan hurrengo hilabetetan proiektua edo obra egikaritzeko gai garen guztion artean. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste udaltaldi, Gonzalo. Bai, arratsaldeon denekeri, batez ere inguratu zareten jende guztiekeri. Batez ere guraldetik nera bat ados, honetan sinisten dugu, beti esan dugu loturak, bai Irundikan, bai bizikletarekin, eta oinentzako hobetu behar direla, nahi bai ditugu ibilgailuak kendu errepidetikan, ez dago besterik, batez ere bai espaloia zabaldu eta bidegorriak egin. Hola lortuko du, jendea segurtasuna sentitzea bere eguneko gauzetan, eta horretan erabat ados zuekin egongo gara beti. Kasu honetan nahiko mozioa ondo dago, gauzatxo bat kenduko nuke, hemen jartzen du el responsable kostaz de Gipuzkoa eta jartzen du bere izena, kenduko nuke bere izena, zen bestetan ez dago bere izena jarria, eta iruditzen zaigu bere izena bertan jartzia da norbaitei seinalatzea, eta importantena izango zen erakunde guztiak bat egitea honekin. Eusko Alderdi Jeltzalean aldetikan bai Gipuzkoan daukagun zentraletik eta bai Eusko Jaurlaritzan dazkagun gure agintari nagusienak esan bultzada emango diotela honetan, gu egin genuen gure galdera parlamentarioa egina dago baitare eta berrean zuten digun. Baina zalantza bat jartzen zaigu. Proiektu honetan ez da bakarrikan soilik Plaia Handitikan biokatzeko alderaino. Hor badago lotura bat bioketikan zubira amute eta udal gobernuan nahiko nuke hemen galdetzea, nere galdera izango zen, ea nola dagoen proiektu hori, ozer erabakiak hartu dizuten lotura hori egiteko. Ne ustez beste aldetikan ministeritza daka proiektu amai gainean eta lizitazioa pres omen dakala esan zuten lenguan, ustez periodikoan azaldu zen Kristina Irungo alkatesak esan zuela, eta neko genuke jakin ea udalak zertan egon den lanean loturak horiek egiteko. Ez dadin biokeraino iritsi bidegorria eta gero itxoeten egon biharrian. Ni esker. Gure boska aldeko izango da. Bai, Alderdi Sozialistaren izenean, Josu. Arratsaldeon, eskerrak hemen entorri izaten guzti hori. Ya veo que, pues que hay interés sobre el tema del Bidegorri y la conexión. En todo caso, decir que, que el compromiso del Partido Socialista, todo el tema del medio ambiente y todo lo que respecta a Bidegorri, pues siempre ha sido un compromiso claro. Yo creo que, ya el trazado que se hizo desde el hospital a Mute fue una realidad. Todo lo que es el entramado de Amute 29 también hubo un compromiso por parte nuestra, incluso a nivel municipal, sobre todo para desencallar algunas cuestiones que había de ese edificio que se tiró, que antes hubo que hacer unas recolocaciones y hay unos compromisos.
Y respecto al tema de lo que es el resto, también hay, no sé si está el tema del proyecto de Amute hasta Donosti, también está eso, bueno, está en marcha. En cualquier caso, me voy a referir un poco al documento que se ha presentado por parte de Balasta Amute Mendelu. Por nuestra parte, yo creo que, bueno, está bien, yo creo que es un proyecto, es una idea y es un compromiso que de alguna forma emplazáis, en este caso el Ayuntamiento de Hondarribia, como compromiso. Nosotros no tenemos ningún problema en aceptar esto, pero en cualquier caso, pues quiero hacer algunas apreciaciones y van a ser las siguientes. Primero, por ejemplo, en el punto 1, simplemente deciros un poco, yo tengo alguna información y os voy a decir, porque es que si no, pues bueno, es una información que tengo y es la siguiente. Sobre el tema de lo que es el tema del proyecto de San Lorenzo, en este momento el tema está en que está pendiente de un informe de AENA. No sé si lo sabéis, pero que está pendiente del informe de AENA. Y una vez que se tenga el informe de AENA, que de alguna forma se puede modificar, a partir de ahí ya la fase de licitación de la obra por parte del Ministerio de Transición Ecológica se realizará una vez de alguna forma se tenga la contestación y si hay alguna modificación habrá que modificar, pero en todo caso ya saldría la licitación. Esa es la información que yo tengo y lo tengo que decir, pues porque de alguna forma lo tengo que decir. En el segundo punto, yo creo que en el segundo punto, cuando de alguna forma habléis de la mesa política y la mesa técnica, a ver, yo creo que, bueno, estáis en todo el derecho, ¿no? Pero a ver, yo lo veo un poco farragoso, muy amplio. Ahí hay compromiso, es decir, que de alguna forma eso se puede limitar y de alguna forma se puede simplificar en las instituciones que en este momento están funcionando. Por ejemplo, Ayuntamiento de Irún, Ayuntamiento de Hondarribia, todo lo que es la parte del Gobierno vasco, Diputación URA y las asociaciones o los organismos que en este momento estáis planteando. Yo creo que, bueno, el asociacionismo tiene esa parte importante, el que yo creo que es importante que estéis en esos sitios, pero yo simplificaría la parte política y la parte técnica, sobre todo desde el punto de vista de la efectividad. No hay ningún problema en el punto 3, el punto 4 y en el punto 5. Por lo tanto, el voto nuestro será favorable. Eskerrik asko. Ondo, eskerrik asko Bilduren izenean, Garoa? Bai, kaixo arratsaldeon da eskerrik asko. Lehenik eta behin proposamen hau onera ekartzeagatikan. Ni batzutan nola gertatzen zaiguna, ez? Ematen dunez, azken finean herritarrek eta herritar mugimenduak adierazi behar digutela erakundei nola egin beharko genukeen lana, nola koordinatu beharko ginateken dauden erronkei aurre egiteko. Ze ematen dunez, bestela badirudi administrazioa ez gerala koordinatzen herritarrek beharko genukeen abiadura horretan. Gure aldetikan proposatzen dena, benetan txukuna da, bide horri bat bada, noski eta orain Josuk esaten zuen bezala konplexua da, jende askori interpelatuta delako, baina hala da egoera eta zailtasun horrengatikan, egon gaitezke gaur hemen. Baina ulertzen dugu proposamen honekin norberak bere ardurak ere hartzeko enplazamendu zuzena badela. Gu gure aldetik gainera planteatzen denarekin erabat ados gaude, bidasoaldeko mugikortasunak beharre handia ditu eta korapilo hori askatzeko ezinbestean guk ere bat egiten dugu azken finean oneskoak eta txirrindak direla oinarria eta beste askotan aipatu dugun bezala autobusa, ez? Hoe direla oinarriak baiaran eskualde honetan daukagun korapilo hori askatzeko eta hoiek markatu beharko luketela errepideen nola ordenatu, ez? Ez errepidea eta gero besteak ze sobretatik edo zizkinetatik joan behar diren, baizik eta protagonismoa eman mugikortasun jasangarri horreri eta gero bestea moldatu. Ordan alderdi horretatikan eta guk bai mai gainean jarri nahi deguna da, EH Bilduren kasuan, aipatzen dena, ez? Bidasoaldeko hautetxeak batzarre nagusietan, hoietako bat ni ere banaizela eta bide honetan ere lan egiteko konpromesua daukagula eta hortan jarraituko dugula.
Aipatu nahiko nuke gure bozka ere aldekoa badela, eta eskerrak eman, ze bestela egia da komunikatiboki saldu dela bukatu izango balitz bezala, jendea topatu izan da Amuteko errotondan galdezka ean ondagoen bidegorri hori, eta ez du existitzen, ez? Orduan, engainatzea ez da egokia, eta, badagokigu, ez? Dagoeneko tokatzen jo bidasoari benetan arazoi erantzutea, eta izan daiteke informe bat, bestelako bat, baina hemen proposatzen da bide horri bat, eta guk bat egiten dugu proposatu duzuteranekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko Garoa, ez dakit niri enplazamendua zuzenean egin zaidanez udalaren izenean, aipamen txikitxo bat ere egin nahiko nuke. Udaletik ere hainbat saiakera eta bilera egin ditugu proiektu honi buruz. Zuen mozioan adierazten den bezala 2022 urtetik da Playa Handiko edo beto esan da San Lorenzoko urmaelaren inguruan eta bai Hendaia, Irun eta Hondarribiko lotura buruzko bidegorri sare horren proiektua aurkeztu zirenetik, ikusi ditugu zenbait urrats, baina Hondarribian bat bera ere ez. Proiektu hori Eusko Jaurlaritzak aurkeztu zuen, baina aktuazio horietan Jaurlaritzaz gain estatuko trantsizio ekologikorako ministeritzak ere esku hartzen zuen, hain justu Irun Hondarribiarekin lotuko zuen bidegorriari zegokion zati horren interbentzioan. 2023 eta 2024 urteetan zehar hainbat bilera burutu ditut bai ministeritza honek Gipuzkoan duen delegaritzarekin, eta esan behar dut, aktuazio hau PRTR edo Plan de Recuperación, Transformación y Resiliencia delakoaren Europear funtsez finantzatutako ekintza bat dela, beste modu bat esan da Next Generation EU bezala ezagutzen diren diru laguntzekin finantzatua izan behar zuela. Bere garaian eztabaidak izan genituen ere proiektuaren egokitasunaren inguruan, Eusko Jaurlaritzak eta udalak ikuspegi bat genuen eta ministeritzak beste ikuspegi bat zuen, eta ministeritzak egin behar zuenez lan horiek, azkenean lizitaziora trantsizio ekologikoko ministeritzak zuen proiektua atera zen, lizitazioa martxan jarri zen, obraren lizitazioa egiteko proiektua eta lizitazioa, kontratazioa, esleipena ere egin zen, baina kontratazioa etzen burutu enpresa esleipendunak atzera egin zuelako. Eta hori horrela, bertan bera gelditu zen kontratazio hori, eta horren ondorioz noski lanak ez dira burutu. Hau da, eskatzen duzuten lurjabe, barkatu dut, gero aipatzen zenuten baita ere udalak, edo Gonzalok aipatzen zuen udalak bere zatia edo dena delako hori, hau da biokenatzeko aldetik Amuteko biribilgunerainoko lotura hori ministeritzak eskatu zion udalari bere gain hartzeko. Eta udalak hartu zuen lanketa horietan bere ardura, eta han dauden bi lurjaberekin adostu zuen bidegorri lotura hori egingo zuen aktuaziorako zein urrats eman behar ziren, eta adostasunean ginen bai lurjabe batakin, eta bestearekin behin obra proiektua hasten zenerako, guk ere gure tramitazioak egiteko beraiekin lotura hori ahalbidetzeko, obrak bukatu ahal izateko batera, eta ez zuk aipatzen zenuen bezala obra bat alde batetik eta bestea hasi gabe oraindik, baizik Hondarribiko udalak ere bere tramiteak burutu zituen, baina ministeritzaren kontratazio hori bertan bera geratzearekin batera, udalak ezin izan du jarraitu aurrera berari edo guri zegokigun, baina gu gure gain hartu genuen ardura hori burutzearekin. Izan ere, bakarrik falta zena zen guk bidegorri sati bat egitea eta ministeritzak ez berea egitea, orduan bai izango zela absurdoa egin behar genuen urrats hori, ezta. Eta Josuk aipatu duen bezala, proiektu berri batekin martxan dago ministeritza,
baina oraindik tramite guztiak ez daude mahai gainean, AENaren txosten baten faltan egon badaudelako, eta AENaren txostenaren nondik norakoak oraindik ere ezagutzen ez direlako bere osotasunean edo iritzirik egon da mahai gainean, baina oraindik ez da txostenik sinatu, eta beraz txosten hori gabe proiektua bera ere berdina antzekoa edo desberdina izango den ezin dugu jakin. Beraz, udala ere zentzu horretan ezin da gehiegi mugitu, ez dakigulako zein izango den behin betiko proiektua. Hala ere jakin badakigu, atzerapena izugarria dela, baina nik ez dut esperantza galtzen. Berandu iritsiko da, eta zuen nahia, gure nahia ere bada, baina hori esperantza mantenduko dut, izan ere, lehen aipatu ditudan Next funtsoiek finalistak dira. Eta finalistak izateak esan nahi du proiektuak gauzatzen ez diren heinean, Europar Batasunak ez dituela funtsoiek askatzen, eta funtsoiek lotuta daude proiektuen gauzapenera, eta horregatik iritzi diot hemen aipatzen diren organismo guztiei interesatzen zaiela proiektu horrekin aurrera egitea, diruz lagunduta delako, eta ez ditelako ekarpen horiek ez estatutik, ez jaurlaritzatik, ez foru aldunditik, ez udaletik aterako, baizik eta Europar Batasuneko funtsoietatik etorriko direlako. Eta bukatzeko esango dut, bilera asko egin ditugula. Urte terdi pasatxo honetan, bilerak ere egiten jarraituko ditugula bai foru aldundiarekin, ez baldin badago beste aterabiderik foru aldundiarekin landu beharra badaukagulako. Itzen genuen ez banago oker aurre kontuen debatean foru aldundiari eskatua bageniola Mendeluko errepidea udal titulartasunekoa izateko nahi hori, eta eskatu genuen hemen EAJaren udal taldeari eskatu genion horretan ere lagundu zezan. Momentuz negoziaketan gaude eta ez dago bideratua, momentu honetan esan behar dut ez dagoela bideratua, baina uste dugu hori ere oso garrantzitsua dela. Jaurlaritzarekin ere badago txingudiko maila deiturikoa, jaurlaritzak ere aspaldian deitu ez duen maila eta irutze zaigula eskatu dugun arren oso atzeratuta ere badagoela eta gustatuko litzaigukela txingudiko maila hori deitzea. Eta trantsizio ekologikoko ministeritzak Gipuzkoan duen delegatuarekin ere maiz hitz egin izan dugula, eta datozen hilabeteetan ere hitz egiten jarraituko dugula. Eta gure aldetik konpromisoa elkarlanean aritzekoa bada, nahia badaukagu, beharra ere bai, eta jarraituko dugu dagozkion ate guztiak ikutzen, eta gureak diren ardurak, naiz eta gure kompetentziakoak askotan ez izan, gure gain hartzeko prestutasuna ere badaukagun. Beraz, hori dute esateko, eta ongi baderitzozue bozketara pasako gera. 9. puntua den Amute auzo elkarteak, Mendelo auzo elkarteak eta Balazta elkarteak aurkezturiko Hondarribia, Irun eta Hendaia Bidegorria lotura amaitzeko mozioaren aldeko bozkak. Aho batez onartua. Eskerrik asko zuen ekarpenagatik, gonbidatuta zaudete bertan gelditzera. Pasako gera aztergaien lehenengo puntura, 2024ko laugarren hiruhilekoaren exekuzioaren informazioaren berri ematea, ordaintzeko bataz besteko epea, merkataritza operazioetan dagoen berankortasuna eta aurrekontuaren exekuzioari dagokiona. Urteko kontuen informazioa hiruhilero ematea egin behar da bai foru aldundiari eta baita udalbatzari ere, aurrekontuaren egonkortasuna eta finantza iraunkortasunari dagokionean.
Honela, merkataritza operazioetan bataz besteko ordaintzeko epea eta berankortasunari buruzko informazioa ere eman beharrekoa dugu hiruilero. Eta gaur dagokiguna da 2024ko laugarren hiruilekoari dagokion Hondarribiko udala, Hondarribi Alantzen eta Arma Plaza Fundazioak egindako ordainketen kopurua 5.642.000 eurotik gorakoa izan dela eta bataz besteko ordainketa epea 7 egunekoa izan dela aipatzea. Bestalde batetik, aurrekontuaren exekuzioari buruzko informazioa ematea ere badagokigu, eta aipatu beharra daukat, abenduaren 31 arte gauzatutakoan jasotako ekarpenak edo diru bilketa likidoa 28.600.000 eurotik gorakoa izan dela, eta gauzatutako gastuak aldiz, edo ordainketa likidoak 28.000.000 ia terdi, eskaz ez da iristen, 28.478.653 eurokoa izan dela. Orokortasun guzti hauek modu xehatuan jaso dituzue teknikarien txostenean eta ez dakit azalpen gehiagorik behar den, norbaitek baduen informazio zalantzarik. Berri eman da beraz lehenengo puntua. Pasako gara bigarren puntura, beste berri emate bat da, hau 2024ko enplegu publikoaren eskaintzaren aldaketari buruzkoa. Udalean 3 arkitektu daude aldi baterako kontratuarekin lanean, eta gero udal arkitektu burua ere badugu. Eta 2023ko lan eskaintzan jasota zegoen arkitektu plaza bat oposaketa bidez hornitzea. Izan ere, aurten betetzen baititu legez 3 urteko epemuga aldi baterakotasunean jardun ahal izateko. Tokiko gobernu batzarrak 2024ko lan eskaintza publikoa onartu zuen abenduan egindako bilkuran eta bertan etzen jaso arkitektu plaza gehiagorik. Baina konturatu gara, komenigarria dela, oposaketa horretan plaza bat ateratzea baino 2 plaza eskaini ahal izatea. Izan ere, efizientzia aldetik eta egonkortasunaren hobetzearen ikuspegitik jauzi kualitatibo bat dela iruditzen zaigulako, kontratazio prozedura bakarrean plaza bat beharrean 2 plaza ateratzea ahalik eta egonkortasun maila handiena lortzeko asmoz. Horregatik, 2024ko enplegu publikoaren eskaintzaren aldaketa bat jaso da. Aurten bertan egingo den deialdi bakarrean 2 arkitektu plazako oposa publiko irekiaren bitartez kontratazioa martxan jartzeko asmoz. Ez dakit zalantzarik dagoen. Berri eman da 2024ko enplegu publikoaren eskaintzaren aldaketa. Eta pasako gara 3. puntura. Hondarribian mintzalagun programaren jarraipena, garapen eta dinamizatzeko zerbitzua luzatzeko onarpen proposamena delarik. Testu inguru pixka bat egiterako garaian, 2021 urtean, Hondarribian mintzalagun programaren jarraipen, garapen eta dinamizazio zerbitzuaren kontratazioa egin zen. Kontratazioak 3 urteko iraupena zuen eta urtebeteko 2 luzapen egiteko aukera eskaintzen zuen. Zerbitzua 3 urtez burutu ondoren eta beste urtebeteko luzapena egin ondoren, baldintza pleguetan jasotzen den azken urteko luzapen proposamena egiten da. Esan beharra dut, esleipendun enpresak kontratuan jasotzen diren klausulak bete egin dituela eta bai udalaren eta bai herritarren asebetetze maila altua ere badela. Eta bukatzeko aipamena egin kontratuaren zenbatekoa 16.022 euro gehibez kopurukoa dela. Beraz, proposatzen da beste urtebetez luzatzea kontratazio hau. Takit galderarik baden. Bozkatuko du aldeko bozkak.
Aho batez onartua. Eta aztergaiko laugarren puntua, Euskara arloko dirulaguntzak arautzen dituen ordenantza aldatzeko proposamena. Garoari emango diot hitza gai honen azalpena egiteko. Bai, kaixo, narratsaldeon, gaur honera ekartzen duguna da Euskara arloko diru laguntzak arautzen dituen ordenantzaren aldatzeko proposamena. 2020ko ordenantzak daude momentu honetan indarrean, eta nahi deguna da 2025ko diru laguntzak ateratzen direnean aldaketak egotea. Aldaketak orain aipatuko ditut, baina ideia orokorra da, lehenengo aldiz euskaraz ikastea doakoa izango dela, eta lehenengo aldiz ere bai, aisialdiko begirale edo zuzendari izan, edo kiroleko entrenatzaile izan, ikastaroiek euskaraz egiten direnean, diru lagunduko duelare udalak, gero zehaztuko dudan kantitatetan. Orduan, diru laguntza hauetan egin duguna da lerro berri bat sartu, aipatu dudan aisialdikoena, eta horretaz onuradun izateko Hondarbilan erroldatuta egon behar dezu, edota ez bada herritarra, elkartea baldin bazara, elkarte hori Hondarbilan erroldatuta egon behar du. Eta Hondarbilan erroldatuta ez baldin badago, eta agian eskualdean edo dena delakoa, baina bere jarduna eman behar du herrian. Orduan, kasu hauetan, matrikula gastuaren 50% ordainduko da, eta gehienez 250 euro. Azken finean, iruditzen zaigulako garrantzitsua dela, kirol entrenatzaileak edo aisialdiak ere, beraien ikastaroak euskeraz egitea, euskarak ere behar dulako ikastetxetatik kanpo eta aisialditan ere bere presentzia. Gero besteak izan dire aldaketak egin ditugu, indarrean ja dauden beste lerroetan, baina aldatu ditugu nabardurak edo portzentaiak. Eta adibidez, euskalduntze eta alfabetatzeko ikastaroak dela 16 urtetik gorako herritarrek parte hartu dezaketenetan, ohiko ikastaroak edo barnetegitara joan, ikastaro trinkoak edo autoikaskuntza kasuetan bezala, esaten nuen bezala, lehenengo aldiz, Hondarbitarrentzat euskeraz ikastea doakoa izango da. Beti ere aprobetxamendua ziurtatzen bada. Hau da, ez duzu zergaitik titulua lortu behar, baina juten baldin bazera euskaltegira egiten dituzu egin beharreko horiek, doakoa izango da. Baina hemen ere badago kasu guztietako gehienezko kopuru bat eta 600 euro dire. Gero ere, errotulazioei dagokionez, dendak direla eta ematen dunez bere egunean ere egin izan da, baina netzegon esplizituki jasota eta jarri dugu ere ibilgailuetako errotuloak jartzen baldin badire euskeraz, kasu horretan euskera gutxian baldin badago, diru laguntza izango da 150 kostearena, baina gehienez 400 euro. Eta euskera eta beste hizkuntza batean baldin badago, kasu horretan diru laguntza gehienez 125 izango da, eta kopurutan eurotan 200 euro. Gero, webguneak ere bai euskeraz jartzen dituztenentzat, horra adibidez sartu deguna da, orain ere berdintasun teknikaria badaukagunez, berdintasun irizpidea zeintzuk alduten webgunea martxan jartzen baldin badute, diru laguntza onuradunak izan, eta egin ditugu ere zenbait aldaketa. Eta adibidez, webgunea bakarrik euskeraz baldin badago, kasu horretan finantziazioa diru laguntza egunekoa izango da, eta gehienez 600 euro. Euskeraz baldin badago eta beste hizkuntza batean, eta euskera lehentasunezkoa baldin bada, azken fina webgunean zuk hizkuntza ezberdinak jarri ditzazkezu, baina euskera zirikitzen baldin bada webgune hori, 150ko diru laguntza eukiko zenukete eta 300 euro. Eta gero ere sartu dugu berrikuntza bezala, web hori .eus domeinuakin baldin badoa, lehenengo urtearen erosketa. Egia da, ezaugarri hau web horriaren kasuan baita ere txertatu duguna da 2 urteko jarraipena egingo dula. Hau da, zuritzerakoan agian jarri duzu lehentasunezkoa euskara dela, baina gero jarri dituzu bestelakoak edo hasieran jarri duzu bakarrik euskeraz eta gero sartu dituzu beste hizkuntzak. Orduan, nahi duguna da
hasieratikan web orria izatea bakoitza kontsideratzen duenen bezala, eta horregatikan 2 urte horietan egingo genuke jarraipena. Diru laguntzan badaude bestelako oinarri batzuk, baina horiek ez ditugu aldatu, eta orduan proposamen hau gaur ekartzen duguna, eta ja batzordean ere diktaminatu zena, Euskara Teknikariaren txostena dago, idazkariarena baita ere, eta gero izango zena zen, behin hemen onartu ezkero, jarriko zen boletinean, 30 eguneko epean, alegazioak egiteko, alegaziorik ez badago, gaur onartzen den hau, behin betikoa izango zen. Eta ordan deialdi atera tokatzen duenean, ekaina inguruan izaten dela, guzti hauek indarrean egongo ziren. Ordan hau da gaur onera ekartzen duguna. Eskerrik asko gara, baloraziorik. Bozketara pasako gara beraz, 4. puntuan, Euskara arloko diru laguntzak arautzen dituen ordenantza aldatzeko proposamenaren aldeko bozkak. Aho batez onartua. Eta 5. puntura pasako gara, autobus zerbitzuarekin zerikusia duena, Hondarribia, Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritza partzuergoan sartzea da, estatutuak, erreglamendua, baldintza orokorrak, hitzarmenak, eta ekarpenak onartzeko proposamena, baita bertako udal ordezkariak izendatzekoa ere. Eta honen azalpena emateko hitza Estitxuri emango diot. Eskerrik asko, Igor. Arratsalde on guztioi. Eta gaurko bilkura hasi dugu mugikortasun jasangarriari buruz hitz egiten, eta gai honetan ere hortan dihar dugu lanean. Eta gauza da, jakingo duzuen bezala, udal autobusa martxan jartzeko izapidetzean aurrera goazela, eta hildo honetan azkenekoan ez, iraileko udalbatzan onartu zen Gipuzkoako garraio lurralde agintaritzan sartzeko eskaria egiteko, partzuergoko kide izateko, eta azaroaren 15ean egin zen eskari hori udalaren aldetik, eta otsailean garraio agintaritzako batzordeak onartu zuen gure eskaria. Baina, behin eskari hori onartzearekin batera, eskatzen digu udal bezala hainbat dokumentu onartzeko. Bestela, ezingo ginateke partzuergoko kide izan. Dokumentu horiek orokorrak dira, ez dira berariazkoak Hondarribiarentzako eginak, eta zerrendatuko ditut, jakin dezagun zeintzuk diren, ezta? Eta haien estatutuetan 37.2 artikuluak jasotzen ditula. Eta bertan, beraz, gaur onartu beharrekoak ditugu garraio agintaritzaren estatutuak, baita ere araudia, Gipuzkoako lurralde historikoko tarifa integrazioko sistema kontratatzeko eta erabiltzeko baldintza orokorrak, garraio agintaritzaren eta udalaren arteko akordioa edo hitzarmena, baita ere garraio agintaritza udala eta zerbitzua emango duen enpresaren arteko hitzarmena, udal ordezkarien izendapena, kasu honetan ordezkaria alkatea izango da, eta Igorren Paran, kasu honetan, eta ordea ni neu izango naiz. Eta azkenik onartu behar dugu ere, udalak garraio agintaritzari emango dizkion ondasunak. Eta kasu honetan, Hondarribiko udalari dagozkio 5.100 euroko aportazioa egitea. Beraz, gaur ekartzen duguna da, dokumentu guzti hauek onartzea eta honela atxikitzea partzuergora. Mila esker. Ez dakit argipen zalantzarik badagoen, baloraziorik, bai? Arratsaldeon. Zure da hitza, Paisa. Bai, eskerrik asko. Jarraitzen dugu espediente honekin, ja azkeneko hilabetetan lanean ari gera, eta gu alde beti izan gera. Lehen urtean, komentatu genuen, asmoa zela, igual 2024ko bukaerako martxan zegoen autobusa, baina ikusten dugu prozedura luzatzen dela, eta gure galdera honen inguruan, aldeko bozka emango dugu, baina gure galdera da noizko aurreikusita dakazuen, zerbitzua martxan egon daitekela. Eskerrik asko. Bai, pleguak ia bukatzen ari dira, eta gure asmo izango litzateke, badakigu batzutan kontratazio prozesuak gehiegi luzatzen direla, baina asmo izango zen udalarako
martxan egotea zerbitzua. Eskerrik asko, galderagatik. Beste galderarik edo argipenik ez badago, ongi baderitzozue, 5. puntuan Hondarribia Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritza partzuergoan sartzeko proposamenaren aldeko bozkak. Aho batez onartua, ez banago oker. Eta pasako gara 6. puntura, 78. kai berria hirigintza interbentzioareari dagokion sare konpontzaileen biltegi berriko obrak direla eta eraikuntza, instalazio eta obren gaineko zergaren 185ko obaria aplikatzeko interes orokorreko obra aitortzeko proposamena. Ez ditxu mesedez, azalpenak emango bazen izkigu. Bai, eskerrik asko. Bueno, gai honi buruz ere udalbatza honetan hitz egin izan dugu. Jakina da, portuan dagoen sare konpontzaileen eraikina zarkitua gelditu dela eta ez diola zerbitzu ematen gaur egun kofradiak dituen beharrei. Izan ere, horri biltzen dira Pasaiako biltegi bat alokatzen eta transporte hori ere, azkenean diru galera nabarmena ekartzen die eta beraz eraikin hori berritzeko proiektuarekin lanean dabiltza. Eta proiektuak aurreikusten duena da, dagoen eraikin hori eraitsi eta berri bat egin, oin planoa zabalduz eta beraz sare guzti horiek sartu ahal izateko aukerarekin, ezta, eta bertan lan egiteko aukera izateko eraikin berri eta moderno bat egitea. Hau dela eta eskatu zuten ere obraren gaineko zergaren obaria, eta badakizu azkeneko udalbatzetan ekarri izan dugun puntu bat delako, obaria jasotzeko lehendik interes orokorreko obra bezala izendatua izan behar dela. Eta, teknikoki deritzogu lehenengo sektoreko lan, sektore honi, batez ere arrantzari, gure herriari hainbat, identitate hori, eman dion sektore hori indartzeko balio duenez, interes general hori errekonozitzea eta beraz 185ko obari hori jasotzeko eskubidea ematea. Eskerrik asko. Zakit argipenik, baloraziorik behar den, bai, Gonzalo? Posten gera asko batez ere obari hau, ematea kofradiari, eta batez ere otsailaren 9. eman zitzaien lizentzia, azkenik. Jakinda noiztikan zegoen sartuta obra baimenaren zai egon direla, obra hori aurrea emateko, eta neko genukoen jakin, zeroi berezia o espeziala gertatuen, beste premia zeuzkan eraikin hori, Pasaira eskuteko eta etortzeko eta beraien zarea handi horiek sartzeko lekua, berma hori jakinda, zerbait gertatu den, edo dena normal junden. Mi esker. Bai, badakizue, Hondarribiak zoritxarrez, hirigintza plangintzetan ez duela berak bakarrik informatzen, beste administrazio batzuk ere informatu behar dutela, eta kasu honetan beste administrazio baten informea atzeratu egin dela, baina hori ez da arazorik egon, baizik eta askotan ez dagoela dena gure esku. Beste interbentziorik? Ongi badirietzo zuen, sare konpontzaileen biltegi berriko obrak egikaritzeko, eraikuntza instalazio eta obren gaineko zergaren 185ko obaria aplikatzeko proposamenaren aldeko bozkak. Aho batez onartua. Pasako gara 7. puntura. Residenzial Montañenea SLek proposatutako hirigintza hitzarmenaren argitaratzearen berri ematea da puntu hau, eta aipatu nahi nuke Montañeneari buruz sortu den zalaparta kontutan izan da, udalbatza honetan uztarrilaren 30ean sinatu nuen 2025/278 dekretuaren berri eman nahi dudala. Dekretu honek ikusiko duzuten bezala eta zinegotzi guztiok irakurtzeko aukera dugun bezala, prozedurazko tramitazio bati buruzko aipamena egiten du. Dekretu honetan xedatu nuena ondorengoa da.
Alde batetik, Residencial Montañenea SL enpresak proposatutako hirigintza hitzarmena izapidetzen hastea. Bigarrenik, hirigintza hitzarmenaren testua jendaurrean jartzea 20 egunez, gaun, hau da Gipuzkoako aldizkari ofizialean, eta udaletxeko iragarki oholean argitaratzea, epe horretan nahi diren alegazioak egin daitezen. Epe horretan dokumentua interesdunen eskura jarriko da ere, udalbatzaren egoitza elektronikoan. Hirugarrenik, behin epe hori pasatakoan, hitzarmenari dagozkion txostenak egitea, txosten teknikoak egitea, eta zerbitzu teknikoek aurkeztutako alegazioen berri eman, eta dagozkion txostenak ere egitea. Eta azkenik, laugarren puntu batean, jasotzen da, aurreko txostenekin batera, hirigintza batzordeari hitzarmenaren azken bertsioa helaraztea, azter dezan, eta behin betiko onespen proposamena egin dezan. Proposamen hori osoko bilkura honetara aurkeztuko da, onartua izateko proposamenarekin. Aipatu behar du dokumentua jaso eta itzultzera bidali zela, jaso bezain pronto. Itzulpena egiten behar izan den denbora eta gero, 2 hizkuntza ofizialetan, gaur bertan sinatu dut, gaura bidaltzea eta berehala publikatuko dela udal tabloi, zein egoitza elektronikoan ere. Beraz, dekretu hau irakurri ez duzuten herritar ordezkari guztiok eta bide batez baita herritar guztiek ere jakizue zein izan den eta zein izango den hemendik aurrerakoan ere jarraituko den prozedura. Ez dakit dekretuaren inguruan argipenik edo zalantzarik badagoen. Gonzalo, zure da hitza. Bueno, arratsalde on denekeri, bai, argi esan duzu moduan, Igor, dekretua buruz da kontu ematea, baina hemen gai handiago daude. Batez ere Abotzainitz udal taldea edo alderdiak egin dituen salaketak. Eta gu zalantza batzu dazkagu horren arira. Orduan, hasiko naiz. En relación al convenio urbanístico acordado entre Abotzainitz y la promotora de la promoción Mendienea, y teniendo en cuenta la comunicación pública que ha realizado el principal partido de gobierno de este ayuntamiento, nos han surgido muchas dudas y preguntas que nos gustaría que el alcalde las respondiera, no a mí como portavoz del grupo EAJ-PNV, sino a la ciudadanía de Hondarribia. Y no tienen por qué ser ahora, pero nosotros sí vemos la necesidad de plantear estas preguntas aquí y ahora. Con este acuerdo se adjudica directamente, sin ningún concurso público, la construcción de un bloque de 25 viviendas a una promotora concreta. ¿Se ha valorado el sobrecoste que supone esta operación para el ayuntamiento? En relación al convenio acordado, ¿quién ha llevado las negociaciones con Grupo Ibar? ¿Ha participado personal técnico del ayuntamiento en el acuerdo? La edificabilidad aumenta un 80%. Se van a construir más viviendas privadas de las previstas anteriormente. ¿Cómo justifica Abotzainitz este aumento de edificabilidad? ¿Quién se beneficia de este acuerdo? ¿La promotora? Seguro, porque va a tener más viviendas libres para vender. Abotzainitz también, porque ha utilizado la información de forma privilegiada para anunciar previamente lo que más les interesa. Se beneficiarán también 22 familias si algún día de estas viviendas se llegan a construir. ¿Quién más se benefician? Y por último, la comunicación realizada por Abotzainitz dice textualmente: el equipo de gobierno de Abotzainitz, el gobierno de Abotzainitz ha conseguido aproximadamente 25 viviendas públicas en Montañenea y también una prestación de 5.136.426 euros. ¿Esto es así? ¿25 viviendas y 5.100.000 euros? Bai, galdera gehiago ditugu nik jarraitutako prozeduraren inguruan.
Es que creemos, sinceramente... Barkatu, Maria. Bai. Eskertuko nuke hitza eskatzea behintzat, hitza hartzera hartu aurretik, baina... Barkata jauna. Moztu jozulako bereziki zurek idea zen eta hitz egiten ari zen ordezkariari eta gutxienez formak mantentzea eskertuko nuke. Hitz hartu behar bari maduzu behintzat, eskatuta ez daukat arazorik. Hitz egiterik, bai? Bai, noski, zurek ideak bukatu badu. Bai, ondo antolatuta gaude gure artean, horregatik nik jarraitu dut. Iruditu zaidan ez behintzat, ez du esaldia amaitu, baina, bueno, aurrera. Venga, guazen ba. Bueno, creemos sinceramente que el gobierno municipal ha actuado con opacidad y deslealtad, evitando dar explicaciones públicas sobre este acuerdo. El ayuntamiento todavía no ha informado públicamente de esta operación. Todo lo que sabe la ciudadanía es gracias a un comunicado partidista de Abotxanitz. Si esta operación es tan beneficiosa para la ciudadanía, ¿por qué el ayuntamiento no ha convocado una comparecencia pública para explicarla? Según pasa el tiempo, y ya son 21 meses, nos van quedando claras muchas cosas y una de ellas es cómo actúa este gobierno. Y tenemos un gran gobierno con todo este proceso. Como has comentado, el 30 de enero se firma un decreto de alcaldía, dando inicio al proceso de tramitación del convenio urbanístico. Se aprueba someter este texto a información pública durante 20 días en el boletín y en el tablón del ayuntamiento. Pero hoy, 27 de febrero, 4 semanas después, todavía no se puede acceder a consultar ese convenio. Justo orain esan dezu, gaur sinatu bezula, justo gaur, boletinera bidaltzeko beste dekretu hori edo agindu hori. La ciudadanía, que lleva días escuchándonos hablar sobre Montañenea, no puede acceder a la información para valorar su contenido y decidir si es una buena operación para Hondarribia. Sabemos también que el 6 de febrero se organiza una reunión aquí en el Ayuntamiento entre la empresa promotora, el Gobierno municipal y las familias que hace unos años dieron ya la entrada para comprar un piso en Montañenea. Que sepamos, a ellos tampoco se les entrega el acuerdo al que ha llegado Abotxanitz y la constructora, o el Gobierno municipal y la empresa promotora. El 20 de febrero, tal y como Abotxanitz también ha comentado en redes sociales, se celebró la Comisión de Ordenación Territorial en el Ayuntamiento. Estuvimos en ella Kalisha y yo misma. Efectivamente, se nos dieron algunos datos del convenio que se iba a publicar. Se nos dijo que aumentaba la edificabilidad en ese ámbito, que no se admitía que no se iba a cumplir con el estándar marcado por la ley para la construcción de vivienda pública, que se construirían 2 bloques de bajo más 4 pisos, en vez de 3 bloques de menos pisos. Pero toda esta información, curiosamente, no la hemos encontrado en la nota publicada por Abotxanitz. Y el 21 de febrero, al día siguiente, nos encontramos con esa comunicación interesada en relación a esta operación urbanística. Y digo interesada porque lo único que se informaba en ella era del único mensaje positivo que tiene toda esta operación, que es que se van a realizar 25 viviendas de protección oficial. Pero se omitían muchísimos detalles que todavía no se han contado oficialmente. Y a día de hoy, como decía, la ciudadanía sigue sin poder acceder al convenio, nosotros seguimos hablando de ello y nos preguntamos por qué el Ayuntamiento no ha hablado oficialmente de este acuerdo. ¿Por qué la ciudadanía no puede acceder a esta información? ¿Por qué hemos tenido que esperar un mes? ¿Por qué Abotxanitz ha sido el único en hablar de este tema sin un respaldo institucional? ¿Por qué la única fuente de información ha sido un comunicado del principal partido de gobierno? Nos preguntamos si este es el modelo de transparencia del que tanto alardea este gobierno municipal, eta bide batez ere, eta honen anira, zalantza daukagu edo galdera ere badaukagu, EH Bildu ados dagoen Abotxanitz taldeak gai honen inguruan egin duen erabilera politikoarekin, badirudi alde batera utzi duela momentu honetan. Eskerrik asko. Beste galderarik prozeduraren inguruan, dekretuaren inguruan? Bai, ni jarraituko nuke, hitz egin dezaket. Aurrera. Bai. Bueno, nos preocupa mucho también el uso propagandístico que se hace de un tema tan importante como la vivienda. La vivienda no puede ser solo un eslogan de campaña y lo decimos porque este anuncio se ha realizado a Abotxanitz sobre Montañenea, en el que parece que próximamente se van a empezar a construir los 25 pisos de protección oficial. Generan una ilusión en la ciudadanía.
Además, queremos mostrar nuestro apoyo a las familias que hace unos años decidieron invertir con ilusión en este proyecto y han sufrido la paralización de este proceso. Estábamos de su lado cuando estuvimos en el Gobierno y acordamos con la constructora que se mantuvieran las condiciones que habían acordado inicialmente y les apoyamos ahora también. Con todas las dudas jurídicas y urbanísticas que genera el convenio firmado, la falta de avance en este momento en la tramitación del plan general necesario para llevarlo a cabo, queremos preguntar qué trámites se tienen que formalizar para que se empiece a construir Mendienea, para cuándo prevé el Gobierno municipal que se pueda iniciar la construcción de Mendienea y, en el caso de que todo el proceso vaya adelante, cuándo se prevé entregar las llaves de las 25 viviendas de VPO en Mendienea. Eskerrik asko. Bueno, Eta bukatzeko. baina, a ver, ez. Igor, Ez, bukatzeko. interbentzio egin dezu, eta Mariari esan diot, usteko zuri amaitzen, zuk amaitu zen izan, baina ez barin baduzu amaitu izan da, Orduan, Mariak eten ez zaitulako. diazu utziko bukatzen? Nola ez diazu utziko, barkatu esatea, Gonzalo. Udalbatza honetan, talde bakoitzak interbentzio bat egitea ongi dago. Kasu honetan, 3 interbentzio egin nahi izan dituzuten, nik eskainiko nizkieke hitza baita ere, bai, beste zinegotzi ere, nahi baduzute hitza hartu zuek ere, bakoitzak horrela egiten duzute interbentzio bat, publikoari ere emango diot hitza eta horrela bideratuko dugu udalbatza hau nahi baduzute. Ongi normala iruditzen zaizue, barkatu esatea, normala iruditzen zaizue 6 puntu edo 7 puntutan isilik egotea eta puntu bakarrean 3 ordezkarik batek bigarren aldiz ere hitz hartu nahi izatea. Normala iruditzen zaizue? Isilik egon gera? Igor, isilik egon gera? Neri ez garrasirik egin. Ez, esan. Gonzalo, neri ez garrasirik egin. Isilik egon gera? Neri ez garrasirik egin. Nitugu mozion eta gero beste 2 puntotan. Neri Eta guain ez honetan. garrasirik Alet egin. bukatu mesedez, edo ez? Nik utzeko dizut bukatzen eta gero egingo nik egoera honen interbentzioa. Ados? Bueno, oso ondo. Ba, bukatu. Abotzan hitzek egin du udal talde honen kontra eta gure alderdi guk ordezkatzen dugun alderrien kontra hitz potolo batzuk ezaikiguna gustatu. Eta argi utzi nahiko nuke hori. Batez ere, jakin, udal talde honek eta alderdi honek ez dula hondarribitarren interesen txarrak diren gauzak erabakitzen. Guk izango ditugu eredu batzuk, izango ditugu politikak egiteko eredu batzuk eta modu batzuk. Baina behin ez dugu jarriko hondarribitarren interesak herriaren eta alderrien gainetik. Beraz, udal talde honek, EAJak aurkezten duen honek, hondarribitarren interesak baldin badire alderdiaren kontra egingo dugu. Eta hori argi utzi nahi dut. Zuen abotzan hitzen notan askotan jasotze ditugun gure alderdin kontra. Eta argi nahi dut jarri. Eta batez ere, zuek hola zuzutelako jokatzen. Zuek erabiltzen duzute zuen interesatako eta ez denontzako. Eskerrik asko. Beste valoraziorik, alderdi sozialistaren izenean Josu, mesedez? Bueno, eskerrak hitzak emateagatik. Bai, Josu, uste dut udalbatza honetan eskatu duzun momentu bakoitzan izan duzula hitz hartzeko aukera, ezta? Badakizu zergatik izatetan, ezta? Bai, eta zuk ere badakizu zergaitik esate dudanik, ezta? Bale. Nik esan dut dekretuaren inguruan berri emate bat dela eta dekretuaren inguruan hitz egiten ari zarela. Baina ni dekretutik aurre jongo naiz. Oso ondo. Areago, si se me deja. A ver, como Partido Socialista, en su momento, en septiembre de 2023, nosotros, ante el plan general que de alguna forma fue aprobado por el Partido Nacionalista Vasco, presentamos una enmienda a la totalidad. ¿Por qué? Porque entendíamos, y no solamente nosotros, sino vosotros y Bildu, porque entendíamos que el camino que se había llevado no era correcto, porque de alguna forma tenía vicios sobre ciertas cuestiones que de alguna forma se estaban planteando en el plan general. Me refiero a Basaco, el tema del aprovechamiento urbanístico, etcétera, etcétera. Cosa que después, con la sorpresa nos encontramos con que por parte de Abotzanitz, en este caso dijo, bueno, no vamos a mover,
vamos a seguir con el plan general aprobado por el Partido Nacionalista Vasco y lo que haremos será presentar unas enmiendas correspondientes. Sí, esa fue la apuesta vuestra. Yo creo que es una apuesta equivocada, pero bueno, es legítima y tal. Presentamos una serie de enmiendas dirigidas a Basaco, fundamentalmente, el tema de Montaña-Enea, el tema de Tudela-Enea, todo el tema de la vivienda, todo el tema de aprovechamiento, incluso las viviendas que en este momento no están construidas, que son 330 de las antiguas nuevas subsidiarias, por ejemplo, de Amarri. Es decir, ante eso nosotros presentamos esa cuestión. Luego nos encontramos con que en ese camino pues hay una serie de declaraciones por parte de tu partido, la Botanina, ya sé que en este momento es diciendo que, bueno, que vosotros defendéis siempre el 75-25. Pero claro, la primera apuesta que hace en este momento este equipo de gobierno es todo lo contrario. Y yo ante eso, y yo ante eso me tengo que rebelar. Me tengo que rebelar, porque no es legítimo lo que se está haciendo, porque lo que tú de alguna forma defendiste hace 2 años en las propuestas, luego no lo estáis cumpliendo. Y yo te voy ahora, a partir de aquí, ya no voy a entrar en más valoraciones. Simplemente voy a leer un poco un documento en el cual se va a plasmar la posición nuestra. Es la siguiente. El futuro plan general incumple la reserva legal de vivienda protegida desde el primer momento. El Ayuntamiento de Amotzariz, en este caso, Amotzariz Bildu, antes de presentar a votación el nuevo plan general, presenta ya un primer convenio urbanístico para el ámbito de Montaña-Enea y desde este primer convenio incumple ya la reserva legal de vivienda protegida. Recordamos que en el plan general del 2017, con el anterior equipo de gobierno, a Montaña-Enea se le daba una edificación de viviendas libres de 4.320 metros cuadrados, no había vivienda protegida para este ámbito y el 100% era vivienda libre. Eso todo el mundo lo hemos visto. Bien. Este plan general fue duramente contestado por la ley y dice que el 75% de las nuevas viviendas en cada ámbito urbanizable deben de ser vivienda protegida y Montaña-Enea es un suelo urbanizable, según dice expresamente la arquitecta municipal. Esperábamos que el Ayuntamiento nos trajera por fin un plan en el que se cumpliera la ley en que el 75% de las viviendas fueran protegidas. Esperar a que se cumpla la ley en sus propios términos tampoco es una aspiración demasiado ambiciosa que digamos. Pero no, nos traen un convenio urbanístico para Montaña-Enea en el que la vivienda protegida es el 33% de la nueva edificación, en vez del 75% que marca la ley. Y además se incrementa la vivienda libre respecto al plan general del 2017 y pasa de 4.320 metros cuadrados edificables a 5.000 metros cuadrados edificables. Nos hallamos sorprendidos y nos encontramos, no encontramos la menor justificación para el interés general de este despropósito. No hay ningún motivo para no cumplir la ley del 75% de las viviendas que sean protegidas, ni tampoco para concederle más viviendas libres al promotor. Por un lado, alegar que así se mantiene el precio de 22 compradores que hicieron reserva el 2020 antes de la anulación del plan general. Esto está muy bien, pero nada tiene que ver con el interés general y no justifica este convenio. En todo caso, afecta a esos 22 compradores que ni siquiera se saben si son de Hondarribia y, desde luego, no justifican en absoluto que se conceda más viviendas libres. Hay que recordar que la ley permite transferir parte de la vivienda protegida de una zona a otra, pero la misma arquitecta municipal se encarga de recordarnos cómo este mecanismo de las transferencias de vivienda protegida fue rechazada por la ciudadanía y en todas las sesiones de participación. Es una realidad incontestable que ese mecanismo solo ha conseguido que se desarrolle vivienda libre y que nunca se hagan las viviendas protegidas que hay que hacer. Es lo que ha pasado a lo largo de estos años de ejecución de las normas subsidiarias. Es que lo dice tan claro la arquitecta municipal en su informe sobre el convenio que merece la pena leerlo. El mecanismo de transferencia de los estándares de la vivienda protegida fue fuertemente contestado por la ciudadanía en las totales sesiones de participación ciudadana realizadas, tras la aprobación inicial, tanto en las que se celebraron las anteriores,
y las finalizaron entre el plazo de alegaciones, como aquellas que celebraron los barrios. El temor general era que las transferencias se cumplían formalmente la ley, calificando el suelo de VPO para cumplir en el papel, pero en realidad un altísimo porcentaje de las VPOs no serían desarrollados. Así se decidió eliminar este mecanismo en la misma y en lo posible y rediseñar las actuaciones para que todas aquellas cumplieran los estándares de dotación del VPO. Pero el Ayuntamiento vuelve a plantearse una transferencia montañanea y no por unos ajustes o décimas, no, bajar del 75 al 33%. Estos son los que venían a decir, estos son los que de alguna forma venían a decir el cambio. Bueno, desde hace tiempo estamos rechazando estas transferencias de vivienda protegida. Ni, aunque se materialicen, el Ayuntamiento tenga fondos, es decir, que el Ayuntamiento tiene los fondos suficientes para de alguna forma desarrollarlos. Se defiende la transferencia diciendo que la diferencia entre el 33% se planifica y el 75% se debiera de haber. El promotor lo va a pagar en ladrillo y en vez de en dinero, entregando vivienda social construidas. Esto solo beneficia al promotor de Montañanea, al que se concede unas más viviendas libres que el Plan General de 2017 y que además ejecuta una obra con destino público, como es la construcción de las viviendas sociales, sin pasar por un concurso. Es decir, que se van a hacer viviendas sociales sin pasar por concurso público. El Ayuntamiento podría sacar mejores condiciones para esas viviendas protegidas si cumpliese la ley del contrato del sector público y con este dinero iniciar las obras de construcción de las viviendas sociales. Pues además, como han eliminado sin motivos Hondarribia Lantzen, la herramienta de gestión que teníamos hace 30 años, ahora no sabemos qué hacer para promover la vivienda social. Al final, el promotor de Montañanea está encantado, porque se le concede más vivienda libre que el Plan General del 2017 y el déficit de vivienda protegida se le permite pagarlo en ladrillos, además de alguna forma de transferir lo que no se construye a otros sitios. En conclusión, rechazamos el convenio de Montañanea. ¿Por qué? Porque incrementa la vivienda libre en beneficio exclusivo del promotor privado. Plantea una transferencia de la VPP que no acepta la ciudadanía ni nosotros. Solicitamos formalmente al Ayuntamiento que no termine este convenio y que se deje de dar vueltas y nos traiga de una vez aprobación el convenio, eliminando las transferencias. Punto. Beste valoraziorik? Bai? Venga. Batez ere, zuzenean afektatzen didalako, eskatzen dizutitza, alkate jauna. Bueno, uste dut gauza batzuk argitu behar direla. Hasteko esango dut hitzarmena ez dela Hauetxanitz eta Residenzial Montañenearen artean egin. Hondarribiko udala eta Residenzial Montañenearen artean egin dela. Galdetu da ere ea negoziazio horietan nor egondu den mailan eserita. Bilera guztietan mai horretan eserita egondu naiz ni, arloko zinegotzia. Egondu da udal arkitektu Andrea eta egondu da udal aholkulari juridikoa. Ez dakit horrek asetzen zaituen, baina horrela izan da. Bueno, ez naiz xehetasunetan sartuko, baina pozten naiz asko ikustea ze gogo eta ze interes pizten duen gaiak. Igorrek ondo azaldu duen bezala, azaldu du ez, prozedura zen izango den, eta udalbatza honetan bertan edukiko dugula benetan dagokion momentua debate hau edukitzeko, baina pozten naiz motorrak berotzen hasi zaretelako. Hemen jaurti diren adierazpen batzuen harira, bi arlotan egingo nituzke ñabardurak, lehenengoa hirigintza eta lurralde antolamendurako zinegotzi arduradun bezala. Esan beharra daukat, apoaren hildo nagusiak eta zertan ari ginen oposizioko alderdiei bileretan azaldu zaiela sakonean, EAJ-arekin hain zuzen irailaren 13an egin genuen, 2 ordu eta pikoko bilera, alderdi sozialistarekin irailaren 18an, 3 ordukoa, eta bertan ja aipatu zitzaizuen, zehatz mehatz akordio honen nondik norakoak zeintzuk ziren. Horita gero, aurreko hilabeteko udalbatzan, aipatu zitzaizuen, udalbatzako bilera prestatzeko bozeramaile bilera egin genuenean, dekretu hau bazetorrela, izan ere,
hitzarmenaren proposamena erregistro sarrera sartu zelako, baina ez zen udalbatzarako iritsi eta gainera erabaki genuen gauzak lasaiago egitea egokiagoa zela eta hemen ondo daki zuen bezala eta aipatu duzuen bezala. Residenzial Montainenearekin akordioa oraindik mantentzen duten 22 familia edo pertsona horiekin bilera bat egin genuen, eta bai, bertan egondu ziren Grupo Ibarreko ordezkariak, udal ordezkariak, eta azaldu zitzaien ze terminotan izan zen akordio hori, el promotor ez da enkantau, ez dut uste. Galdetu jozu, nahi balen baduzu, ez dago bat ere konten, baina gai izan gera hemen udalbatza honetan askotan erakusten ez dugun gauza batetara iristeko, eta da akordio batetara iristeko, nahiz eta haiei ez dien guztiz asetzen, eta guri ere ez digun guztiz asetzen, baina gai izan gara, zergatik hiritarrak jarri ditugulako erdigunean, eta batez ere, Hondarribiko 22 familia edo 22 pertsona horiek jarri ditugulako erdigunean. Horretaz aparte, esan duzuen bezala ere bai, Otsaiak 20an batzordea egin zen, eta berriro ere azaldu zen, hitzarmen honen nondik norakoak. Beraz, hau guztia esan da, ez dut ulertzen, benetan esaten dizuet, ez dut ulertzen, zergatik eskatzen zaizkion alkateari azalpenak. Ni baldin naiz arloko zinegotzi arduraduna, eta nik eman dizkizuet azalpenak. Udal arkitektu Andreak eman dizkizue azalpenak, udal aholkulari juridikoak eman dizkizue azalpenak, ez da nahikoa, ez gara zilegigu azalpen horiek emateko, ez dut ulertzen, benetan esaten dizuet. Bigarren ñabardura bat egin nahiko nuke, eta kasu honetan, Abotxanitz udal taldeko bozeramaile bezala. Bueno, udal talde guztiek duten bezala, Abotxanitzek ere, bere komunikazio estrategia dauka, sobera ezaguna daukazue Hondarribian bizi nahi dugu ekimena, eta egin den publikazio hau, hildo edo testu inguru horretan ulertu behar da, batzorde batean eman ziren azalpenak, eta gero zuek askotan egiten dituzue ere, zuen publikazioak, eta, bueno, tonoa gurekiko ere ez da bat ere lagunkoia izaten. Baina, bueno, iruditzen zait, eta ala adierazi du batez ere Gonzalok, EAJaren gaizki egona sortu duena pelotazo hitza izan dela. RAEk jasotzen duen kontzeptu bada, eta zera adierazten du. Operación económica que produce una gran ganancia fácil y rápida. Bueno, horreraino irakurriko dut. Eta bukatzeko, aipatzen duzu ere bai, kasu honetan EAJak esaten du, gezurrak esan direla. Baina ez dezu zehazten ze gezurra esan ditugun, orduan nekez eman ditzazketa azalpenak. Edo agian, gezurra da, gezurrak esan ditugula, ez dakit. Josu, Alderdi Sozialistari gustatuko litzateke esatea, bueno, azaldu dut ezta, estandarren egokitzapenaren arrazoi hori, azkenean Hondarribiko 22 familia izan dira, eraikigarritasuna handitu da, izan ere, zuk esan duzun bezala, leno klasifikatuta zegoen urbano no konsolidado bezala, orain ez urbanizagarri bezala klasifikatu dugu, eta iruditzen zaigu, landalurra erabili behar baldin badugu, behintzat, izan dezala, densoago izan dadila, zerbitzu publikoak ere hobeto funtzionatzen dutelako biztanle gehiago baldin badago. Hori alde batetik, eta gero gogoratu behar dugu ere, bizigarritasun dekretua sartu dela tartean, eta etxe bizitzak beste tamainu bat behar dutela. Beraz, horreri ere erantzuten dio eraikigarritasunaren handitze horrek. Aztu zaizu esatea, zure diskurso horretan, alokairura bideratuko diren, ez dakit zehatzoren 25 edo zenbat etxe bizitza izango diren, gutxi gora bera azaleraren eguneko 33 izango da, baina aztu zaigu denoi, aipatzea, beste eguneko 30 bat presioan eragin dugula. Izan ere, 2019an adostu zuten presio bera mantentzea izan da gure marra gorri bat. Juridikoki ez dute tasatuaren forma, baina presioan tasatuaren forma edo presio kopurua dute, hori azten zaigu esatea. Beraz, ez dakit, ez diozula interes orokorra ikusten, ez dakit nun dagoen zentzugabekeria. Eta gainera, ez dakit ez zaudela ados honekin,
alderdi sozialistakoa den Eusko Jaurlaritzako etxebizitza eta hiri agenda sailburuak egin dituen azkeneko deklarazioak ikusita, que van a flexibilizar, no? Nola esaten zuen? Orain ez dut aurkituko titularra. Bai. LACUA flexibiliza los estándares urbanísticos para dinamizar el mercado de la vivienda. Bueno, hortxe, irakurriko dut. Dekretuaren berri emanda. Aldugu hitz egin, ez? Barkatu esatea, nik gauza bat esan behar dut. Hemen gertatzen ari dena da, udalbatzaren jarraikortasunari errespetu falta nabarmen bat. Udalbatza gidatzen da gai zerrenda baten arabera. Asteartean hitz egin genuen gai zerrendaren inguruan eta puntu honen xedearen inguruan. Berri emate bat da, prozedura baten inguruan. Gai honen inguruko balorazioak badakizute, eta hala adierazi zaizue, eta gaur ere horrela adierazi dut, beste udalbatza batean eztabaidatzeko gaia izango dira. Izan ere, prozedurak horrela eskatzen duelako. Prozedurak eskatzen du hasierako tramite batzuk egitea, jendaurrean jartzea. Ez ditzuk esan dizuen bezala, azalpenak eman zaizkizue batzordean hala ere, eta nik adierazi dizuedan bezala, helegiterako epea zabaldu, helegitek aurkeztu eta behin betiko dokumentu bat dagoenean batzordera eramango da eta udalbatza izango da eztabaidatu eta onartuko duena edo ez duena onartuko. Gaur egiten ari zeratena da aurreratzea pausu bati debate hori ondoren eduki behar duguna. Nahita nahi ez ondoren eduki behar duguna. Zergaitik, hitzarmen hori onartzearen kompetentzia udalbatzarena delako. Ez da alkatearena, ez da udal gobernuarena, ez da udal talde politiko batena, baizik udalbatzarena. Eta horretarako eztabaida bat burutu beharko dugu udalbatza honetan. Baina eztabaida hori, esan izuen bezala, asteartean, dagokion momentuan eman behar da. Orain egiten ari zaretena, dekretu baten berri ematearen puntu honetan, ez dakizen bat interbentzio hartzea, ez dakizen bat balorazio egitea, hori udalbatzaren prozedurari errespetua faltatzea da. Eta gaur gertatu dena udalbatza honetan errespetu falta bat da, zeren alkateari dagokio, kasu hontan niri, eta maila pertsonalean hartzen dut, niri dagokit udalbatzaren gai zerrenda aztergaiak modu egokian zuzentzea. Eta egin duzutena izan da errespetu falta nabarmen bat. Eta ez zait iruditzen bidezkoa denik. Eman dizuet hitza ez bati, ez biri. Eman dizkizuet hitzak bat, bi, 3, 4, 5, 6 aldiz eman dizkizuet hitzak. Eta hau zen berri emate bat prozedura baten inguruan. Eta ez duzute errespetatu prozedura. Eskatzen dut rezeso bat.
Heldu diezaiokegu aztergaien urrengo puntuari? Ez, barkatu. Berri eman da dekretuaren inguruan, 7. puntua berri eman da, eta berri eman ondoren, 8. puntura pasako gara. Que sea mi queja que no se me permite contestarle a Artitxu la última cuestión, porque yo creo que lo tengo que contestar, pero no se me deja, e incluso a unas apreciaciones que se han hecho. Si no se me deja, es mi queja. Aktan jasoko da. El derecho a réplica es fundamental en democracia. Gai zerrendaren errespetua oinarrizkoa da. 8. puntua, udalbatzako 8. puntua, utziko diazu hitz egiten? Utziko diazu hitz egiten, Josu. 8. puntua EAJ-PNV edaltaldeak aurkezturiko proposamena gobernuz kanpoko erakundeen diru laguntza deialdiari buruz. EAJ-aren izenean, Maria, zurea da hitza. Eskerrik asko, alkate jauna. Gain justu ere, gaur da el Día Mundial de las ONGs, eta justo gaur ospatu egiten da, eta oso interesgarria iruditzen zaigu, koinzidentzia hau gertatu izana. Ze, kezkarekin ikusten dugu, barkatuet, emozioa bilatzen ari naiz. Kezkarekin ikusten dugu, 2024 urtean gertatutakoa, azkenean Hondarribiko udalak bazeukan ONG-en diru laguntza deialdia ateratzeko diru kopurua urtero bezala, baina joan den urtean deialdi hau etzen gauzatu. Elkarte guztiak beraien jarduera egiten jarraitu zuten, baina ezin izan zuten joan den urtean Hondarribiko udalaren diru laguntza eskuratu. Orduan, mozioa zentzu honetan aurkeztu egin dugu, guk badakigun udaletxeak nola funtzionatzen duen, badakigu joan den urteko diru kopuru hori altxortegira bueltatu dela, orain ezin dela aurtengo aurrekontuan zuzenean jarri, baina honako hau da eskatu nahi dioguna udal gobernuari. Alden bezain pronto, ala nola likidazio dekretua sinatzen denean eta berriro ere kreditu aldaketa bat egin daiteken momentuan, sartu dezala 2024an erabilietzen zenbatekoa aurtengo aurrekontuan, eta 2024 eta 2025eko proiektuetarako diru laguntzen deialdia egitea eta deialdi horren kudeaketa JKI erraztea, 2 urtetako proiektu horien kudeaketa aurrera eramateko. Mila esker. Eskerrik asko zuri, udaltaldeen izenean, Josu Agotxan izenean, mesedez? Kaixo, arratsaldeon denei, eskerrik asko Maria. Lehenengo esango dut, abenduaren 5ean egin genuen batzordean Gonzalok gai honen inguruan galdetu zela, eta urtarrilaren 16an aktare onartu zela, hala ere galdera horren inguruan azalpenak berriro emango ditut. Galdetuzun ere honen zergatia, esan genion gizarte zerbitzuen beharrak zeintzuk ziren ikusita legeak eskatzen digun karterain importanta den betetze mailan aritu ginela, eta horrek atzerapen batzuk sortu zitula, eta batzorde horretan ere bakoitzak bere ardurak hartu zitula. Onartzen dugu, berandu agian ibili ginela eta diru laguntza ez genuela atera. Baita ere, batzorde horretan esan zan, gure asmoa zela lehenengo 3 hile honetan deialdi hau egitea, eta ere buruan geneukan urte bukaeran beste deialdi bat egiteko, baina ikusita eskatu duzuela deialdi batean partidak osoak bikoiztea eskatzea bat egiten dugu, eta horrela egingo dugu. Bai ere esan nahi dut, esan duzu 2024an beste ONG batzuk jarduerekin jarraitu dutela, eta zuek ere badakizue ONG-en deialdiak atera dituzutenean askotan. ONG asko egoten direla partiden itxointen, eta igual horreri buelta bat eman behar diogula azkenean, hau ez delako bakarrik dirua ematea ekintzak burutzeko, baizik eta azkenean gizarte ekintzak norberari atetzen zaizkiolako. Baina, zuek egindako mozioarekin bat egingo dugu. Besterik? Bai, zure da hitza, Koldo.
Bai, azaldu ditu arrazoiak, segatik atzeratu den, eta egia esan, azkenean lanak lehenestea eta lan batzuei garrantzia ematak ekarri du, ez da justifikatzeko. Guke bai eskatuko genukena da, diru laguntza hauetan, oinarria zeuden bezala kaleratu beharrean, aldaketa batzu planteatzearena. Eta hor beste litzateke, ONG horiek eskualdearekin lotura ez badabe, Gipuzkoarekin edo gitxienez Euskal Herriarekin lotura eukitzea, ez da? Eta horra kotatzea ONG-en diru laguntza. Ez bakarrik igual Gipuzkoara, baizik eta Euskal Herriko 7 probintzietara, igual Euskal Herria hartu oinarri bezala, eta hori. Eta guk ere bat egingo dugu mozioarekin. Gero, azpimarratzekoa eta esaneko genuk ere gaizki ulertuak ekiditzeko, bakarrik gobernu kanposko erakundei buruz ari garela gaur, ze eskualdeko elkarte solidarioak bai jaso dituzte diru laguntzak, eta gainerako kopuru handiagoan. Inote herritarra jakin dezaten eta gauzak ez nahasteko. Beraz, bat egingo dugu, baina bai ñabardura horrekin, guke akotatuko genukela diru laguntza hoien, ONG-en jatorria. Bai, Euskal Herrira, gure proposamena, Gipuzkoara balitz ere, onartuta. Eta bat egingo dugula mozioarekin. Eskerrik asko, beraz, gobernuz kanpoko erakundeentzako diru laguntzen deialdiari buruzko mozioaren aldeko bozkak. Aho batez onartua. 9. puntuaren eztabaidatu dugu, udalbatza honen hasieran, 10. puntua berriz 2025ko 174. zenbakitik 226 zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri emateari dagokiona, ez dakit galderarik baden, ez zait aurrez ezer helarazi. Berri emantzat emango dugu. Bai? Dekretuen berri eman da, 11. puntua erregu eta galderetara pasako ginateke. Ez dakit norbaitek zerbait galdetzerik daukan. Bai, Gonzalo? Galdera desberdina dazkagu eta ni bakarrikan ez dit parte hartuko dute nire taldekideak ere bai. Eskerrik asko. Ni batez ere kontratazioko 3 galdera batean ingo ditut. Hor badaude 3 esleipen kolokan daudela eta neko genuke jakin zergatikan. Bat, 2023K 114.002, 3 entxufablezko ibilgailu hibrido hornitzea udaltzaingoari, zergatikan eten da txosten teknikoan sobrebe ez delako aurrera egiten. 2024K 115.017, Hondarriko udaleko hiri eremuko eta landa eremuko lora zaintza zaindu eta mantentzeko esleipena. Ikusi dugu adjudikazioa egina dago, enpresa bat eman zitzaion eta oraindikan aurrekoa lanian jarraitzen du. Eta 2024K 113.003, gizarte zerbitzuetako eta prebentzio komunitarioen bulegon egoiteko, prebentzio komunitarioko esleipena, batez ere gizarte zerbitzuetako prebentzio komunitarioetako zerbitzua esleipena, elegite bat egon da, eta eten zan prozesu guztia zergatikan, eta zein izango da ebazpen hori. Mila esker. Udalbatzaro gai berdinarekin gaude, Gonzalo, eta esan beharra daukat espediente zenbakiak horrela bota eta aurrez abisatu gabe zaila dudala azalpen zehatzik ematea, izan ere nekez egin daiteke horrelako adierazpen bat espediente tramite sakon bati buruzari garenean, eta kontrataziokoak zer esan zuek ongi badakizuten bezala tramitatu izan dituzutelako bere garaian, eta zenbat denbora pasatzen zen tramitazio horietan, ez? Aipatuzu 3 ibilgailu, udaltzaingoko 3 ibilgailuen kontratazioa, ez banago oker aste honetan bertan zegoen esleipenerako kontratazio maila deitua eta atzeratu behar izan da kideetako baten gaixoaldia zela eta beraz tramitea ez dago eten da.
tramitea martxan dago, bere bide normaletik, ez da esleitu oraindik, baina tramitea ez dago, eten da. Lorazaintza zerbitzukoa, zuk esan duzun bezala, kontratazioa martxan jarri zen, kontratazioa esleitu zen, eta esleitu zenean, elegite bat egon zen oharkera, eta beraz ezin izan dugu kontratazio hori burutu, hau da kontratazioa gauzatu ezin izan da, oharken ebazpenaren zai dagoelako. Agian ezagutzen dituzuzuk oharkekoak esateko beraien ebazpena lehenbailen egitea, guk ziur daukagu egindako prozedura modu egokian egin zela, eta bere oharken ebazpena udalaren aldekoa izango denaren ziurtasuna daukagu, eta behin hori burutzen denean bakarrik egin ahalko dugu kontratuaren sinadura. Eta prebentzio komunitarioaren kontratazioaren inguruan, kasu honetan, naiz horreitzen, zein esan duzu dela espedientea? Gaizki esan dizut espediente zenbakia. Bira, gaizki espediente zenbakia, azalpena ere ala moduzkoa. Soilik esan, hori ere, nola esango nuke, zenbat urte den plego horiek egiteko kontratazioa bere garaian amaitu eta nola jardun denaren inguruan, eta gaur egun izerdi asko egin ostean, eta teknikari eta udal ordezkari batzuk izerdi asko egin ostean lortu dela plegu batzuk osatzea, Hondarribiko udalak prebentzio zerbitzua emateko duen eskaeren inguruan eta baldintzen inguruan, eta pleguaren deialdia egin bezain pronto errekurritu egin dela ere oharkera kasu hontan, eta guk uste dugu ere plegu horiek modu egokian egin direla, baina ezin dugu aurrera egin oharken ebazpen bat ez dagoen bitartean. Orduan, oharken ebazpena dagoen bezain pronto, prebentzio komunitarioko zerbitzuaren esleipen prozedurak bere bidea egingo du, eta dagokion enpresari esleituko zaio zerbitzu hori horren egikaritzea. Ez dakit nahikoa azalpen eman dudan horrela improvisatuz, baino egunerokoan aritzen ditugun gaien artean daudenez, eta horretik ez nuen ez ezagutzen hau galdetu behar zitzaidala, ezin izan ditut espedienteak begiratu, ezin izan ditut gaurko espediente hauen inguruko xehetasun guztien adierazpenak eman, eta hauxe da esateko daukadana. Vale. Beti esate dizut, erreglamentu jartzen du, alduzula erantzun, edo ez erantzun, edo gero idatziz erantzun emailez, ona izun moduan. Eta gero azken espediente hori harira, zergatik ez dute kobratu azkenako fakturak. Jakina den bezala, zerbitzu horren kontratazioa 2009 urtean amaitu zelako, eta ibilbide honetan ezagutzen duzute, pentsatzen dut nik baina gehiagotan bildu direla hemen dauden HZ gizakimenak enpresako kideak zuekin, izan ere 2009-tik 2025 urtera 15 urte luze badira kontraturik gabe zerbitzua ematen aritu direnak. Egon dira bere garaian prorroga batzuk egiten zirenak kontratuarenak, bai garaiko idazkariaren kontrako ebazpenarekin, bai garaiko kontu hartzailearen kontrako ebazpenarekin, eta zerbitzua ematen jarraitu da momentu honetan prorrogarik eta ezer gabe gu iritsi ginenean lehenengo gauza adierazi izena pleguaren egikaritzea ezinbestekoa zelarik, eta helburu horrekin aritu gara lanean. Azken boladan jasotako hainbat idatzietan,
enpresatik helarazten zaizkigun idatzietan irregulartasun guzti hauen inguruan adierazpenak egiten dira eta hori kontutan hartuta eta pixka bat testu ingurua ezagututa egin dudana izan da txosten juridiko bat eskatu udal teknikariei horren inguruko nondik norakoak azaltzeko izan ere, jakingo duzute, alkateari dagokiola hilabetetik hilabetera eragozpen etengarria duen txosten bat sinatzea eta testuinguru hain konplexu horretan lehenik eta behin beharrezkoa daukat txosten juridiko hori ordainketak egin aurretikan. Beste galderarik esan duzute bat zeudela? Bai, mesedez, eskerrik asko. Llobregat Maldako lanen inguruan, horre, obra zibila ez da egin, bino bai egin diren lan batzuk. Margoketa lanak, pibote batzuk jarriz, eta, bizilagun batzuk gure gana jo dute, galdezka edo, pixkat beraien iritzia komentatzen, eta jakin nahiko genuke hori erabaki bat hartu zela, hori nolabait kontrolatzeko, antolatzeko, binon berriro pibote horiek eta kendu egin dire orduan, horren inguruan informazioa jasotzea gustatuko nitzaiguke. Eskerrik asko. Estitxu mesedez eman dezakezuzuka zalpen hau? Bai, gogoratuko duzu 2022an ez dakit hilabeteko udal batzan, Arkoiako oso elkartetikan mozio bat sartu zen, eskatuaz, saneamendua, argiteria eta azerak edo espaloiak. Hori bat, eta gero jarraitu dute aldarrikapen horrekin, Llobregateko Maldan ikusi ditzazkegu oraindik balkoietan eskegita aldarrikapen horiek, eta hori zela eta baita ere, jatorriz Malda horretan margotuta zeuden seinal horizontal batzuk, egoera juridiko irregular batean zeudela, eta udalak juridikoki arazoak izango zituela ikusirik, lehen bailen esku hartze bat egitea behar zela iritzi genion. Eta beraz, lanean jarri ginen auzo elkartearekin, eta hor ikasi urtebeteko lanaren ostean, beraiek nahi zutena zen argiteria, bai edo bai, eta baita ere aldapa horretatik oinezkoak joan ahal izatea. Oinezkoak joan ahal izateko hor arazo bat daukagu biaren zabalerarekin. Biaren zabalerak ez du ematen igotzeko errail bat, jaisteko errail bat, eta oinezkoentzako pasabide zabal bat egiteko. Beraz, urte honetan zehar, alternatiba ezberdinen gainean lanean ibili ginen, alternatiba bat planteatu zitzaiena izan zen zentzu bakarreko aldapa izatea, eta beraz errail bakarrekoa, honela kotxea sartu ziteken, eta oinezkoa ere modu seguruan, baina hori auzo elkarteak ez zuen begionez ikusten, izan ere, auzotik ateratzeko buelta handia eman beharko lukete. Planteatu zen beste alternatiba bat izan zen Llobregateko aldapa hori semaforizatzea eta txandakako trafikoa egitea. Baina gaur egun oraindik ez dago semaforizazioaren teknologia hain garatuta, historia da aldaparen tartean badaudela etxe bizitzetarako sarrera eta irteerak, eta oraindik inork ez zigula bermatzen nola egin sarrera horien, nola jakin zezaten zen norabidetan zegoen. Beraz, hori deskartatu behar izan genuen, eta beraz, gelditzen zitzaigun aukera bakarra kotxeak igo eta jetxi ahal izateko eta oinezkoa babesteko piboteak jartzea zen oinezkoak espazio seguru bat izan zezaten. Eta azkenean, akordio horretara iritsi ginen, eta, egia da, piboteak jarri genituen egunean,
badirudi, etzela sozializatu neurria guk uste genuen bezain ondo, auzotar askok etzekiten, hori egitera egindoa zenik, eta, bueno, segituan deitu genuen etxez-etxe hitzordua banatu genien, eta udalbatza hontara ere deitu zitzaien bilera batetara, esanez, guk borondate honez egin genuela, baino pres ginela ere, antzera egiteko, etzelako estrategikoa, de hecho, igoera eta jetxiera naturala Santangraziatik egitea zelako, ez da irisgarria, hala ere, hori plangintzan aurrerago beste proiektu sakonago batek soluzionatu beharko du irisgarritasun hori, baina, printzipioz ikusten genula, askoz ere seguruago oinezkoentzako Santangraziatik egitea, eta, bilera oso jendetsua egon zen, auzo elkartekoak ere bertan egondu ziren, azalpenak emateko beraiek ere, zertan zei izan zen beraiek aldarrikatu zuten hemen, eta, azkenean erabaki zen hau batez, hori, farolak bai geldituko zirela, ze farolekin denak gustora daude, baina azkenean jo barregateko igora, koitxeentzako soilik usteko. Orduan, marka horizontal guztiak borratuko dira ere, orentxe bertan ez dakit marka guztiak borratu diren, pivoteak kendu dira, eta beraz oinezkoen pasabidea egingo da Santangraziatik. Beste erregu edo galderarik, bai, Ander? Bai, eskerrik asko. Duela gutxi, kultur espazio baten espazio berri baten aurkezpena eginda saretan zabalotako oharrak zioen Madalen bosteko lokala erakusketa gune bat izatea nahi dela. Naiz eta batez ere sortzaileentzako tailer izateko bokazioa izan. Berri ona bada ere, lokala Santa Maria Madalenako eskiletan bertan dagoenez, zalantzak ditugu irisgarritasunari dagokionez, aukerarik hoberena ote den. Eta harrigarria iduritzen zaigu gaur egun gai honi ematen zaion garrantziarekin. Egia da, sortzaileren batek arazorik izatekotan, badirudi polvorina ere laizterri irekiko dela, beraz horretarako alternatiba izan daiteke, baina arazorik larriena da, lokala erakusketa gune bihurtzen bada, edo zein pertsona ezingo dela ala iritsi. Ziarroda batekin edo umean kotxe batekin adibidez. Beraz, gure galdera hau da, zuen ustez lokal hori helburu horiekin aukera ona edo aukerariko berena baldin bada, irisgarritasuna hobetzeko zerbait pentsatu eta dago. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko berri hon hau hortziri azaltzea eskatuko nioke, mesedez? Atzaldeon, eskerrik asko. Bueno, bai, aurrekoan aipatu genuen bezala hori da, ez? Bagoaz, esango genuke martxo aldera Madalen lokala irekitzera, jakina da azkenean, bueno, bereziki sortzailei behira, ez? Herriko artistekin, herriko jendekin, eragileekin, artistekin elkarlanean egonik, espazio gabezia edo sortzaile sorgune batzukola, bueno, ideia da pixka bat, nolabait txikitik handira juteko asmoa dago, ez? Orduan, batetikan egok ikusi genuen lekua ere, garai bateko Madalenako eliza izan da, ondare ikuspegiko interes hori ere bazeukala, eta orduan, arreta ditu egin duen, edo begionez ikusten dugu, aukera izatea, bertan jardutea, batetikan, ondare ikuspegi hori ere indartzeko, bertan 40 metro karratuko lokaltxoak ere, garaiko elizaren zutabe originalak ere mantentzen ditu. Eta orduan da pixa testeatzea, herriko sortzaileei aukera ematea, badakizute linea hortan gabiltzala, eta orduan froga bat egin nahi dugu, ez da izango erakusketa gela bat, bere osotasunean, bere orokortasunean. Izango da gune bat, herriko sortzaileek erabili dezaketela, beraien lanak erakusteko jartzeko edo estudio bezala erabiltzeko aldi batekotasunez. Urtebeteko plangintza proiektu baten bidez, pasako dire herriko hainbat artista.
Hori bat, orduan ez da nolabait behin betiko leku bat, baizik eta apostu bat, eta gero ikusiko da jendeak eta nola erantzuten duen, beharko da genuke beste espazio handiago bat, ederrago bat, edo irisgarriago bat. Irisgarritasunari begira, lokalak berak eskatzen duena da, olako barrurai sartzeko, olako erranpatxo bat jartzea behar izan ez gero, eta ikusiko genuke, irisgarritasun aldetikan bere mugak baldin baditu ere, segunta zein den egoera, nondik sargintezke, ez? Zer, ikusiko dugu, aztertuko dugu. Baina ez da nolabait esatearren ere bait erakusketa gela bat jartzera goazela bertan. Lokalak berak bermatu ditzazke, egia da, iristeko zailtasunak izan ditzakela segun eta zein den kasua, hori jungo gara aztertzen, eta azkenean esaten dugun bezala. Ez dakit, ilusioa dakagu egiteragoaz, eta gure bideo hontan, ez dakit, gogotxu gabe, eta orduan asmatzen badin badugu esango dugu, partekatu dugu, hanka sartzen badugu onartuko dugu, baina bintzat horren espiritua bai da, dagoen gabezi utzun hori eta herriko sortzaileekin lanketa hori saretzea, badakizute ere joan den hilabetean egintzela bilera deialdi ireki bat herriko sortzaileekin, bagabiltza pixkat sortzaile herriko artista horiek saretu nahian, eta orduan etorkizunak esango du segune behar ditugun, eta biharko egunean horrek bere hasiera eta bukaera baldin badauka, izango du, baina goazen bitartean gune hori aprobetxatzera eta berriki martxotik aurrera hasiko gara erakusketa edo gehien bat gune informatibo bat azaltzeko zer egin nahi dugun bertan, ez? Bizilagunekin ere elkartu gara, izan gara, azaltzeko lehenik eta behin, beraiekin. Orduan, aurrera gongo gara kontaktuan, pasako gara hortikan, herritarrei gonbitea egin, eta, nire aldetikan hoxe, eskerrik asko. Galdera gehiagorik, erregurik. Bai, Maria? Bai, eskerrik asko. Nik eskaera bat lehenengo eta gero azkeneko galderakia. Eskaera da, hainbat herritar eta merkatari batzuk ere etorri zaizkigu, esanez, orain arte, hor Bernat Etxepareko inguru horretan, marra urdina eta gorria dauden inguru horretan, lehen hasieran tiketa atera bertzen, baina lehenengo 15-20 minutuak ez ziren ordaindu behar. Eta konturatu omen dira, orain bai ordaindu behar dela hasieratik. Orduan gure ustez, gehien bat Hondarribitarrak dira gune horrietan kotxe esportura iritsi mandatu batzuk egin edo familia batzuen etxera jun, eta orduan Hondarribitarrak izango dira hoien onuradun, eta gura eskaera da hori gune horretan berriro ere hasierako 20 minutu horiek doain izatea, uste dugulako barrotaziorako ona dela, eta pentsatzen dugu horretarako oso funtzio ona izango duela. Hori da gure eskaera. Eskertzen dut eskaera, baina nabarmena da, ez zerala pasa bertatik azken egunetan, zeren egoera hau bai eman da, egun gutxi batzuetan. Izan ere, tarifikazioaren aldaketarekin programatzerako garaian programatzen zuenak, ez zuen kontutan euki 20 minutuko tarte hori bazegola, eta jakin bezain pronto urrengo egunetik aurrera egun gutxi batzuren buruan zuzendu zen, eta esango nuke 2 aste edo badirela 20 minutuko tarte hori ez dela ordaintzen lehentzegoen bezala xe. Bale, posten naiz, egia da duela aste batzuk jaso genula eskaera hau, eta nik ez daukat kotxerik, ez dut gidatzen, orduan ez dut horri inoiz aparkatzen, horregatik ez naiz konturatu. Pasa bai, baina ez naiz hortaz konturatu. Eta ja bukatzeko galderak, gure taldearen galderak, eta ez ditugu erantzunak orain behar, baina bai beharra ikusten dugu galdera hauek egitea, eta idatziz edo nahi zuek uste dezuten moduan erantzutea. Lehenengoa da, Estitxuk lehen komentatu duen bezala, eta montainenearen inguruan dijoa gaia, oso argi esan du, akordioa udaletxearena da, noski ez da abotxanitzena. Eta gure galdera da, zergatik orduan abotxanitzek informatu du, eta Hondarribiko udalak ez du publikoki honen inguruan ezer esan. Bestetik, zergatik azalpenak eskatu dizkiogune alkateari,
normalean gu horrela ezagutzen dugu, horrelako hitzarmenak alkateak sinatzen ditu Hondarribiko udalaren izenean. Normalean, dekretoa publikatuta ikusten dugunean edo hitzarmena ikusiko dugu, baina hitzarmenetan normalean alkateak sinatzen du, de una parte el alcalde, de otra parte la promotora. Bakarrik argitzeko, baldin eta udalbatzak eskumen hori alkateari eman behar badio, eta lehen esan dudan bezala eskumena hitzarmen hori onartzekoa udalbatzari dagokio. Azaldu dut eta oraindik ere akatsekin egiten dira interpretazioak. Barkatu gaizki interpretatzeagatik horregatik. Baina, bai hori esan nahi nuen, argi, guk zilegitasun guztia ematen diogu udal arkitektuak egindako txosten eta estalpenari, udal gobernuaren legea aholkulariari, eta noski ere, hirigintza zinegotzi arduradunaren azalpenei. Baina galdera hortik zijoan, orain arte gutxienez, hitzarmenak alkatearen izenean edo alkateak sinatzen zituelako. Eta azkeneko galdera benetan, Abotxanitz udal taldeak egindako komunikazioan esaten da. Abotxanitzen udal gobernuak etxe bizitza publikoak lortu ditu Montainenean, 25 etxe bizitza gutxi gora bera, bai eta 5.156.926 eurotik gorako konpentsazioa. Hau horrela da, 25 etxe bizitza gehi 5 milioi, eta hori jakin nahiko genuke horrela den, ala ez, eskerrik asko. Eta esan bezala ez ditutu erantzunak orain behar, baina... Zure iradokizuna jarraituz, eta nire proposamena ere behin eta berriz izaten denez galderak udalbatza aurretik egitea, eta idatziz baldin bada are eta hoetago, hemen badaude zenbait udal talde horrela funtzionatzen dutena hain zuzen EAJ izan ezik, galderak idatziz planteatu eta idatziz erantzungo zaizkizue inolako zalantzarik gabe beste batzutan egin izan dugun bezalaxe. Mila esker, beste galderarik. Udalbatza amaitzeko moduan baldin bagaude, idazkari jauna, 8:05 gutxi diren honetan udalbatza amaitutzat emango dugu. Guztioi eskerrik asko eta martxoan ikusiko dugu berriro elkarra.